Eta bueno, gaur jakingo zuen bezala aurkezten dugu Seimileko jaieko programa edo festak, ezta? Eta bueno, hemen gaude Ana Pozas, kultur zinegotzia barkatu eta ni neu Jorge Alkatea. Aurten ere aurrek urteetan bezala egitarago hau anitza eta jende guztientzako jardueraz beteta aurkezten dugu, Urnietarren gustoko herriko jaiez gozatu alizateko. Berrikuntza gisa, bai aurten txotnagunerik ez dugunez, Etxeberri plazan gaztentzako beste musika eremu bat antolatu dugu. Udalak lan handia egin du azken asteetan ahalik eta programa zabalena, anitzena eta integraltzaileena osatzeko eta nik uste dut lortu dugula. Nire ustez festa anitz batzuek gozatzeko aukera izango dugu. Jaiegoetan parte hartzeak erabaki duten elkarten lana nabarmendu nahi nuke bereziki horten. Baita ere udaleko teknikariek jaien egitaragoa aurrera ateratzeko egin duten lana ere, demora errekorrean berregin behar izan baita. Eta hemendik nire eskerrik beroena buruturiko lan guztiagatik. Zorionak eman nahi dizkiet ere baita txupineroi, kaso honetan aurten txupineroak Dendaberri jubilatuen eta pentsiodunen elkartea da. Eta nola ez, aurten omenduak izango direnei, kilometro zero ekoslei ere, lehen sektorearen ordezkari gisa, egiten duten lana balore jarri eta merezi duten garrantzia eman nahi diegula. Orain nana jarraituko du programakin eta gero ni jarraituko dut. Egun on guztiei, nik prestatu dugun programaren inguruko datu garrantzitsuenak emango dizkizuet. Jaiegi 25ean emango diegu hasiera eta aurten Dendaberri Jorgek aipatu duen bezala, Dendaberri elkarteko arduradunek izan dute ohore hori. Elkarteak 50 urte daramatza lanean gure adinekoen artean ongizatea, osasuna eta konpainia sustatuz eta lan egiten duen lan sozial baliotsua nabarmendu eta eskertu nahi nuke. Bestalde, aurtengo menduak kilometro zeroko ekoizleak izango dira. Kontsumo ohiturak horren beste aldatu diren garai hauetan kalitatezko eta hurbileko produktuak ekoizten egiten duten lan bikainagatik. Nora Aranburu eta Unak Saltuna ere zoriondu nahi ditut, aurren egunean alkate txike gisa arituko baitira. Jaiak 25ean hasiko dira, naiz eta hornetako jai giroa duela egun batzuk hasi zen, Etxeberri auzoko jaiekin eta elkarteko bazkideek auzoa dinamizatzeko egiten duten lan bikainarekin. Gainera, asteburu honetan Extremadurako jardunaldiak izan ditugu igandean, gaur bingoa ospatuko da elkarten etxean, asteazkenean mai jokoak izango dituzte eta toka ostegunean. Ostegunean Mendi Film Festivaleko onena mendia gustuko dutenentzat. Egitaragoan zentratuta, kontzertuak herriko 2 puntutan kontzentratuko dira aurten, Jorgek aipatu duenez, San Juan plazan eta Etxeberri plazan gazte eszenarioa. La Txama, Del Canto, Mirua, Da Igual, Osabi Romeria, La Fulana eta Puro Relajo izango dira jaiegunetan joko duten taldetako batzuk. 25ean, txupinazoaren aurretin, bilar jokoa izango da, aur jaio berriei zapia jarriko zaie eta Urnieta eta inguruko erraldoi eta buruan diez gozatu ahal izango da. Zita polita izango da. Ostirala, iago 26, aurren eguna izango da eta jarduera ugari egingo dira multzo horri zuzenduta. Ilaren 27an, larun batean kuadrillaen txanda izango da. Egun horretan, kontsejupean jokatuko diren pilota txapelketako finalak eta jende asko biltzen duen danborrada ikusian ahal izango dira. Jarduera gehiago egongo dira adin guztietarako igandean bezala. Igandean Salestar Magaleko aur danborraden txanda iritsiko da eta lehen aldiz antolatutako skate festa ere aipagarria da egun horretan, berezia. Halaber, elkarten etxean aperitiboa, elektrotxaranga, erraldoi eta burundoiak, txorokolatada, elgantzo kalean zerkia eta La Fulana DJa egongo dira. Iaren 29an, jaien azken egunean, San Miguel eguna ospatuko da, egun handia, non eguerdian kilometro zeroko ekoizlei omenaldi instituzionala egingo zaien.
Goizean, puzgarriak eta meza izango dira eta eguerdian adinekoen bazkaria. Arratsaldean, herri kirolak, Julen Gabirondo eta Nere Arruti Urnitarrekin eta Puro Relajoren kontzertua, San Juan plazan. Ondoren, jai datorren urtera arte, agur esateko unea iritsiko da. Jaiak amaituta egongo diren arren, jaigiroak ez duetenik izango da Urnietan, eta urriko lehen asteburuan Arrosarioko Ama Birjinaren omenezko jaiek eta baserritarren egunaren ospakizunek jartuko dute lekukoa. Urriaren lauan, masterclass, txirrindularitzako proba bat jardunaldi izango da, arratsaldean masterclass bikoitza kroniaren eskutik eta eskupilota jaialdia, eta gauean Janus Lesterren kontzertua. Urriaren bostean, Aizkibel Arrobiak babestutako txekor jate solidarioa eta zagardo daztaketa nabarmentze dira. Bildutako dirua aurrera Markelekin elkartera bideratuko da. Zeiterditan itzordu bikoitza izango da, pilotalekuan, zesta punta eta remonte partidekin, eta goizean aldiz meza eta munduko ardoen daztaketa. Eta jarraituko dugu Sosokako festekin, ondoren, herrigunetik landegunera egingo du jauzi, Sosokako festen txanda, iritsiko baita, urriak 6-12 bitartean, bertako auzo elkarteak egitarau interesgarria prestatu du beste behin. Hemen, aipatzen da, autobusak egongo dira igotzeko arratsaldean eta gauean urriaren 11 eta 10ean. Hemen dauzkazue, hor dauzkazue ordutegia. Samiel festetara itzulita, trafiko oharrak eta trafiko oharretan zentratuta, Errekalde kaleko aparkelekua itzita egongo da, barraken ondorioz, iraiak 23, urriak 1 bitartean. Aurten, barraketan zaratarik gabeko tarteak egongo dira. Idiazabal kaleari dagokionean, iraiak 26ko arratsaldetatik iraiak 28 bitartean itzita egongo da, itxaspe paretik Kandela tabernaren pareraino. Eta bestalde, Etxeberriko birilgunetik San Juan plazara doan trafikoa Maximo Iurramendi kalera bideratuko da. Arantzubi aldetik San Juan plaza itzita egongo da, San Juan 11 parean, eta Azkorte kalerako sarrera geltoki kaletik egin beharko da, bietik gora. Idiazabal kalean mosketak irauten duten bitartean 2 autobus geltoki egongo dira, Elkarteen etxearen ondoko biribilgunean eta Ermotegi Landar-Gangardako biribilgunean. Eta gure partetik, uste du hori zela kontatzeko genuen guztia. Jorgeri, emango diot hitza berriro. Ana esan du ja, baina kontuan izan, aurten aur jaio berriei zapia normalean hemen kontsejupean edo hemen azpin jartzen ditugu zapiak, aurten aldatzen dugu lekua eta egingo dugu Plazio Mujikan, erraldoiak eta buru handiak atera baino lehen jarriko ditugu zapiak, orduan kontua edukitzeko. Eta gero, han esan du bezala ere, soinurik gabe tarte batzuk eukiko ditugu barraketan, jendea sensibleagoa ez minaz egiteko, zainduko dugu hori eta tarte batzuk eukiko dugu soinurik gabe. Eta ja, mauto horretik, puntu batzuk argitu nahiko nituzke. Dena entzuten ari da txosnaren buruz, eta alkateak ez duela nahi txosnarik, ordenentza buruzko gauza mordoak, eta beste elkarte batzuengatik ere iritzi zaigu aurrek ikusitako jarduerak ez egiteko presioak jasan dituztela. Eta horregatik udala argitu nahi du gauza batzuk, ezta? Lehendabizia, udalak aurten txosnak egotea nahi zuela, hori argi eta garbi. Gure partetik dena prestatuta zegoen txosnak egoteko, de hecho, orain txertan bukatu kuadro berri bat instalatzeko, potentzia nahikoakin edukitzen ez kontratatzeko urtero la ampliación del cuadro, orduan hori egina dago, atera dugu licitazioa edo la adjudicación de puestos beti bezala, eta gure asmoa zen txosnak edukitzea. Ordenantza aurreko urteko berbera da, berdina da, eta iaz
bai antolatu zuten txotnak eta aurten ez. Txotnen inguruan parte hartu behar zuten elkartei hartutako erabakia, evidentemente, respetatzen dugu. Udalak txosten ordenantza eguneratzeko lan egiteko konpromiso hartu zuen eta dagoeneko hasi dugu prozesua gure hitza betez. Orduan, asteartea pasako dugu, bihar pasako dugu udalbatzatik eta asteazkenean publikatuko dugu udaleko tabloian ja hasten degula ordenantza berriari prozedura. Eta jende horren egongo da, paso desberdina daude, bi jende horrean daude, eta lehendabizia hasten da urrengo asteazkenean, 10 lan egunez, ekarpenak egiteko, alegazioa jartzeko, eta bar. Eta elkartei pasako diogu ordenantza berria, eta berrik emango dugu, berriz, ordenantza iaz egin genuen bezala ordenantza berriekin, orden egingo dugu berriz, eta elkartei bidealiko diogu, kasunetan, irekitzen dela epea, esateko zerbait. Joan den asteko komunikatuan esan genuen bezala, Urnietako jaiak elkartzeko, ospatzeko eta askatasunez gozatzeko gune segura izan behar dira. Hori gure partetik nik uste funtseskoa dela, segurtasuna egon behar da eta gozatzeko dira. Urnietako pertsona eta elkarten askatasuna eskatzen dugu jai libreki ospa ditzaten eta inork ez ditzan baldintzatu parte hartzeko erabaki individual edo kolektiboak. Ez dugu onartzen jai giroa baldintzatu nahi duen presioen modurik eta ez da garapen egokia oztopatu nahi duenik. Eta bukatzeko, Urnieta jaiak aniztasunarekiko errespetuan ospatzera gonbidatzen ditugu guztion arteko bizikidetza bultzatuz. Gure izango zen festa batzuk denok gustokoa eta hori, en libertad y cada uno haciendo lo que quiera un poco, que sean del gusto de todos y que transcurran en paz.